Argazkin geroz eta gehiago hobeto, azaltzeko, bai. Oso ondo, oso polita. Ea pixkat, elkarrekin, oso ondo. Kaixo, gu Aratz, Jare, Laida eta Ibai gara 6. mailako ikasleak eta gaur Juan de Lizarazu aretoan elkartu gara iraileko lanak aurkezteko asmoz. Aipatu duten bezala, irailero eskolasoak lan amankomun bat egiten du. Jakinera duzuela egiten dugun lan hori? Urtero gai ezberdin bat hartzen dugu, eta horrela hurrengo urterako egutegia egiten dugu. Gai horiek euskara eta euskal kulturari buruzkoak dira, eta maila bakoitzak hilabete bat egiten du. Diseinu horrek 3 zati izan behar ditu, gaiarekin loturiko artelan bat, azalpen testu bat eta izenburu bat. Orduan gela bakoitzak tokatu zaien hilabetea diseinatu eta hemen aurkezten dira lan horien emaitzak. Esan bezala, urtero gai ezberdin bat hartzen dugu, adibidez, euskal kultura, euskal instrumentuak eta abar. Aurten 25 urte betetzen ditugu egutegi egiten hasi ginenetik, eta hori ospatzeko aurtengo egutegiko hilabete bakoitza aurretik landutako gai bat izan da. Animatu zaitezte! Bueno, ongi etorria Juan de Lizarazu erakustokira. Aurten Gainzurin urtero bezala egutegiaren erakusketara etorri gara. 25 urte hurrena ospatzen dugu. Eta, azaldu inbar nahi dizuegu pixkaten nondik norakoa, ez? 1998an hasi ginala, eskolan ze ekintzak egiten genituen kontutan harturik, pentsatu zuten garai hartako irakasleak ideia politia izango zala guztion artean egutegi propio bat egitea, ez? Non umek, euki altzutela gelan beraien egutegia, beraien egun bereziak noiz zituzten jakiteko, asteak ikasteko, hilabeteak ikasteko, eta, gerora bilakatu zen gure egitasmo potoloenetakoa, ez? Urtez urte jungera gai bat euskal kulturarekin gai bat hartu, gai bat aukeratzen gendun, euskara eta euskal kulturaren transmisioa helburua dalarik, eta urtez urte jungara gai bat ezberdina lantzen. Gaur egun arte, 25 urte hurren arte, bildu ditugula oinarte egindako danetin artean, 12 aukeratu ditugu. 25 horietatik, oinarte egindako 25 horietatik, 12 hartu ditugu, bai? Baina guztietan, oinarria euskara eta euskal kultura sustatzea izan da gure helburua. Guztion arteko egindako lana da, 3 urtetikan ume izanik parte hartzen dutenak, 3 urtetik 6. mailara arteko umeak izanik. Urtarrilen euskara jalgi adi mundura. Garai hartako beste urte horretako egutegian lelo bat zegoen, hori izan leloa, berreskuratu dugu, eta isladatu nahi izan dugu garai hartan landu zutena. 12 hilabetez izan beharrean, baten jarri dugu urtarrilen euskara eta euskal diaspora izanik. Nola euskara ez da bakarrik hemen hitz egiten, baizik eta mundu osoan zehar, munduan 150 bat euskal etxeak daudela, eta gehiengoak Argentinan. Dakizuenez, hemendikan jende asko kanpora juntzan, Ameriketara, dirua edo lortzeko, eta batzuk bertan gelditu zian. Eta hemen, isladatu nahi izan zuten, munduan zehar nun hitz egiten den euskara, euskal etxeak nun dauden, Ameriketan, berezkoa da edo tipikoa dela hango kulturan ebai, eta pixkaten holaxen, ez? Egutegu guztietan ikusiko dezue hemen leroa, bai? Eta pixkat, hortxe egindako lan plastikoak. Otsaian euskal jolasak, garai batean Euskal Herri mailan egiten ziren jolasak ez daukate zerikusirik gaur egungo jolasekin, garai baten taldeko jolasak egiten ziren, neska eta mutilen jolasak,
Gaur egun geroz eta makinita eta digitalizazioak gehiago sartu da, eta era individualago batean egiten dute jolas edo. Eta hementxe kanikak, txapak, garai bateko kromoak, hiru erregelan, hiru marran edo, da gero, gaur egungo makinetak. Gero, martxoan LHBikook egin dute, hilabete bakoitzean adierazita dago nork egin duen, leloa ere adierazita dago guztietan, hemen jarrita, euskara hizkuntza zaharra badugu gure beharra. Euskal musika, euskal tresnak, alboka, putze eginez, era jarraien haizeko instrumentua dela, soinua, panderoa, txistua, tresna ezberdinak eman dituzte gelan, landu dituzte, eta hori izan da beraien lan plastikoa. Mitologia apirilen gaudeia, mitologia, mitoak biltzen duen zientzia, edo garai batean etzekiten munduari buruz etzekiten ezer, ez zeon informaziorik, nun agertzen den, zergaitik ateratzen den eguzkia, zergaitik egiten den gaua, eta historioak asmatzen zian, historio fantasiosoak edo fantasiazko historioak, eta pertsonai nagusiak edo ospetsuenak, Tartalo, Mari, Zorriñak, eta hemen pixkatori guztia kontutan harturik ez, nola etxetan eguzki loria jartzen zan, zorte ona edo eukitzeko, Zorriñak edo gauza txarrak bertan ezartzeko, eta hemen pixkaten, eurak egindako lanak, landutako ipuin batzuk edo, material ezberdina. Euskal Herriko mendiak, LH 6, bosgarren mailakok egin zuten, Euskal Herriko mendiak nola sortu zuten, garaiera altuenekotakoak zeintzuk diran, Txindoki, Anboto, Aizkorri, hemen inguruen honetan, eta gero Pirinota juten baldin bagea, hiru erregen maila eta dena delakoa. Paisaiak lantzeaz gain, ibaiak eta mendiak lantzeaz gain, ze materiala erabiltzen duten Euskal Herrian ere Euskal mendia, mendizaletasun bat dagoela, jende asko juten dela hemen mendira, eta, ze materiala erabiltzen da mendira juteko, ez? Karanboiak, pioletak, ze materiala pixkat ere materialen izenak eta landu izan dira. Gero, herri kiroletan, baserrietan egiten ziren lanak kontutan harturik edo garai bateko lanak edo ogibidezienak, gutxinaka, pikeakin eta kirola bihurtu zirela. Gaur egun oraindik mantentzen da, eta pentatloia hortxe dau ez, orain dela gutxi ere egin izan dutela, ospatu dutela Azkoitiko zezen plazan. Hemen, harrie ikusi dezakegu sokatira, frontoia, aizkora, trontza, ezberdinak. Hor, saskipunta, punta, Gero jaiak, lehen hezkuntzako, lehenengo mailakok egin zuten, jai ezberdinak Euskal Herrian zehar egiten diala, ez bakarrik, Santa Anastasiak edo Zumarragako Santa Isabelak ezagutarazi, Euskal Herrian ze festa motak dauden, San Ferminak edo iparraldeen ze motatako festak edo jaialdik egiten dituzten, eta gutxinaka, Santo Tomas, San Juan, Santa Isabelak, Andra Mariak, Madalenak, ospetsuenak zeintzuk izan dien landu dituzte. Elikagaiak, hemen gure bizitza euskaldun hitza. Elikagaia garai batean, geroz baserriko jatorria zuten,
hemen tradizioz ekoiztu indien produktuak azaldu indizkiegu umei, nola ekoizten zien barrunak, Gernikako piparrak, edo Tolosan, arrautzak, hemengo produktuak eta kilometro zerokoak batik bianak zeitzuik dien, eta pixkat hartzean nondik datorren gauzak ez, eta kontutan hartzea edo ze jaten dugun eta nondik datorren jaten dugun hori. Gero, basoko animaliak eta etxea bereak. Etxea bereak, animalia asko daude, baino txikiekin lantzeko, batik bat, kasualidadez hause indute HH3koek, orduan txikiekin lanketa ere bai, halako izan bar da ez. Beraiek zentratu die otsoan, aukeratu zuten otsoa, eta otsoarekin batera ipuinen bitartez, edo otsoak zer eragina zuen baserrietan otsoak ardia jaten zitulako, edo, era laburrean, era simple-simplean landut, baina, beraiek ohartzarazteko inguruneko basoetako animaliak zeintzu dian, eta etxea bereak ere bai zeintzuk dien. Gero jarraitzen dugu haurreskuntzakoekin baitare, eta garai bateko egutegian, artisautza landu genuenean, eskupilotak, albarkak, nola ikentzian, eta gauza ezberdinak landu bazien ere, oraingoan zentratu gara bustigintzan. Eta euren lanak hemen jarri dituzte, kolore ezberdinetako bai gero margotu aldala, labean nola sartu aldan lehortzeko, prozesu dana nola ikendan, eta nola koloreztatu aldan, eta landu dute, ez? Gero euskal dantzak azaroan da gaureia, euskal dantzekin, euskal dantzak Euskal Herri mailan kulturaren parte handia da, euskal folklorea, eta euskalko folklorearen barruan ze dantza motak daudek. Aurreskutik hasita, txakarrantxko, espata dantza oso ospetsua Zumarragan, harinadita fandango, San Juan zuan ere nola agertzen dian gero sorginak dantzaitera. Kulturarekin azkenen gure helburua dela, ez? Euskal kultura eta euskararen transmisioa burutzea, holako gauzekin uste lortzen deula. Eta azkenik, abenduan baserria, ez? Garai baten baserritik bizi eta bertan bizi eta bertaz biziz ere bai, bertako produktuak ekoiztuen ziala, eta ez zuten lanik egin behar gaur egun bezala, ez? Gaur egun asko aldatu da baserriko giroa, bertatik ere bai lan egin behar dutela, oso zaila dela baserritik bakarrik bizitzea, eta gaur egungo baserriak ere bai etxe mota bat izanik, gaur euskal txaletak edo bilakatu direla, ez? Birmoldaketa horretan, gutxinaka aldatzen joan izan direla. Positibotzat, euskara bertan ez dela galdu. Baserriko giroan ere bai, oraindik gaur egun ere bai, euskara eta euskal kultur hori, kutsu hori mantentzen da. Eta hauxe da dana, orduan, gaurtik hasita ostirala urrengo igandera arte, astebete daukezutela gure erakusketa ikusteko, eta animatu zaitezte, poliki data, eskerrik asko.